Begira, 14 urte eginda gero eskolara joaterik ez gendun, eta, beste Ana Ausoko, Mario Luisekin da entretenidu ginen bien bitartean antzerki egiten erreserri ibiltzen da horrela, geroago jakin dugu, bera emakumea abertzale batzakoa edo zan. Eta erabaki zuten baserrietako neskak apurtxu bat euskeran, euskal kulturan eta apurtxu bat sustatzea edo nolabait. Orduan, bera harremanata jarri zen olako jenteekin da orduan, hori eman zizkida nolako kulturako jenteen erreferentzia, Xavier Peña eta besteak. Ikastegitan esan zidatelako han bazeudela euskal kultura eta euskera inguruko halako talde bat zegoela. Eta gero jakin nuen hori zela Agerretxe sortutako talde bat. Orduan, zuk ikasi nahi bazen duen, bazenekien zer egin behar duzun. Autonoma izan. Eta autonoma izateko, edo zer lan hartu, aldan lana hartu, eta aurrera egin da, nik horrela egin nuen. Beste erabateko bidea, batxilerre txikia handia, eta danak egin behar ziren gero unibertsitatera joateko, eta niko bide hori argi neuken euskera kultura horrera ginen handia zeukela, eta abertzaletasunak hortik ere landu behar dela. Herrietatik joan dakoa ginen danak, kaletan zegoen ia, eta danak ginen asmo berberarekin, bakoitza bere herrian arkitu ez duen formatzeko edo akademikoa edo soziala baita ere, hori bideratzeko abagune berezi bat. Une hartan zegoen, nola esango nuke, une hartan zegoen egoera hori biztuta zegoen dana, euskera eta dana, bakoitzak zerbait egin behar duenaren kontzientzia. Ez da, ni baino binalan ulertu nuen. Bakoitzak zerbait egin behar duela euskera, euskal kultura eta aberriaren alde. Nik alan ulertzen nuen. Hori da, gero joan nintzen liseora, eta lehenengoetan txikitsuan ordezkapenak egiten, gero danan ordezkapenak, gero, orduan EGB edo lehen hezkuntzako zerak, eta gero goikora pasatu arte, goiko ziklora pasatu arte. Eta goiko zikloan ja, 76ra heldu ginen, eta ni Bilbora etorri nintzen. Nik arkitu nuen Bilbo, baina nire neurrikoa, nire pentsakeraren neurrikoa. Zerratik, zer zen zure neurrikoa izatea? Bilbo zan bizi-bizia, eta nik orduan neuken danerako gogoa, langileriarik, borrokatzeko, manifatara joateko, eta danerako neuken euskerarako, eta danerako neuken, ez dakit nik, agortu gabeko moduko indar bat. Santutxu zegoen, baina, gaueko klaseak, dantza taldeen bidez egite zituzten, ekarri jente abeslari euskaldunak, konzertuak eta guardia zibilak eta beti atzean, eta ibiltzen ziren. Eta Santutxu zegoen euskera eta euskal kultura ikastola sorrerak eta. Gero, Errekalde zen beste referente bat. Langileria, hori gizarteko gaietan oso aurrerakoia ziren, oso aurrerakoia, beti aurreretik joaten ziren, eta, sistematik kanpoko gauzak egite zituzten, Universidad Popular deitzen zitzaion. Akademikoki ematen zituzten hitzaldiak eta horrela, baina gehiago zen administrazioak eta ofizialak ez diren gaiak eta tratatzen zirenak eta horrela. Horregatik Universidad Popular deitzen zioten. Eta nik ikasi dut larun bat eta igandeetan. Eta uste dut, ondo egin ezkero miren, posible dela.
dana erderaz, materialik ez euskeraz, eta hala eta guztibe, zegoen taldetxu bat, 25ko taldetxu bat, gurasoak erabaki zutela, han betikotik aterako zila, eredutik aterako zila, eta beredu bat sortu behar zuela. Horretarako, irakaslea behar zituzten, eta ni joan nintzen, ez zen inolako, nola esango dizu, meriturik ere. Esango nuke, guk egin algenduena, hori egiten saiatu ginen bakarrik. Ni euskalduna naiz. Egin aldo behitxoago, egin egiten gendun. Baina inolako titulorik ez genion eman nahi gure ereduari. Hau de eredua da, de eredu forzatua edo de eredu gutxitua edo eredu. Ez. Nik egin nuen alegina, nuen egiten euskerakin. Euskera eta, ezitze zer horrekin. Bai klasean eta baita materiala sortzen bietara. Eta materiala sortzen. Batak eramaten zuen material bat, beste, bat trukatu. Eta hasi ginen ondino material ofizialik sortu gabe. Harek eta delegaritzara joan nintzen arte. Materiala ziren gure gela bakoitzeko behar izanaren araberakoak eta nola nahikoak. Eta nik ikusi nuen nolako arrotasun bat euskera umeak apuntatzearen, eta nahiko nuke, orain ere apurtxo bat euskeraren balorazioa hori hola joango baliz. Ni Barakaldon zer topatu nuen, zer ez nuen topatu. Topatu nuen oso, danan izenak esaterik ez dago eta ez ditut esango, baina ordurako bazegoen halako azpiegitura bat esango nuke horre, bazegoen Beurko Institutuan irakasle euskaldunak eta kontzentziatuak eta Beurko Gurutze eta Beurkon zegoen Mikel Larrunbe bestea, gero Ibaibe eskola, ikastola deitzen zieten, baina eskola zan, Mukuzuluan da azpiegituretxo bat, eta gero Barakaldon bazegoen baita ere kulturtalde batzuk, Etxepare taldea bazegoen, kulturtaldea, orain ere badago beste izen batek Sasiburu deitzen dana, laguntasuna dantza taldea, nik besterik enuen egin, haiekin koordinatu baino. Eta orduen horra ziginean arakatzen, biltzen, zuke egingo duzu hori, beste egingo du hori, ayuntamentura joango dau eskatzera besteak hori egingo du, guraso bi hauek, Ibaibekoa eta Mukuzuluako gurasoak edo Gurutzeta Institutuko gurasoak eta bere durik ez dagoen lekuan, eredu bakarri zegoen lekuan, bata tokatzen zitzaiona, auzoaren arabera tokatzen zitzaion Larrea, tokatzen zitzaion Rontegi, tokatzen zitzaion beste bat, eta joaten ziren da ez, hori nahi baduzu joan Ibai bera edo, eredua dagoen lekura. Osea, euskaraz ikasteko. Euskaraz ikasteko. Eta orduan batek esan zuen, guraso horietako bat, kepa esan zuen. Bani nire alabak, bi alabaz euskara, bani nire alabak, neure eskolan nahi ditu, neuk ikasi dutan eskolan, euskalduntzean nahi dut, hor euskal zaletasuna eta eskubideak lotuta joan ziren, euskal zaletasunak eragina zuen, baina eskubideak bebai. Zergatik? Zergatik, nik neure usuan daukaten eskola bat utzi behar dut, handi kilometro bira joateko edo kilometro terdira joateko euskera dagoelako. Tortik hasi ziren, eta edonok ulertzen zuen gainera gure logika. Naizta, kanpotarren seme-alabak izan, eurek eskerraldean jaioak izan arren, nahi zutela langile moduan eta euskaldu moduan euren seme-alabak normaltasun guztiakin murgiltzen joatea. Nik argi dauket haien interesa zela euskeraz terderaz ondo ikas dezatela eta eurek ere asko hasi ziren euskera ikasten. Langile kontzentzia bat zeukaten, baina euskaldun kontzentzia zeukaten. Nire ustez fuerte. Oso gara importanteak hasten ginen Gabon inguruan, da otsailean azkena arte edo, matrikulazioa amaitu arte, bilerak egiten genituen egunero ikastetxe bakoitzean informazioa pasatzeko, ez bildurreko eduki, zuk jakin ezarren euskera, zuek jakin ezarren, zuen
seme-alabak euskara errez ikasiko dute, eta hori nik ere nire esperientzia kontatuz. Oztopo handiena administrazioa? Bai, holan esan da gogorra ematen du, baina bai. Segur, gure lema bazen, egin algendun guztiarekin aurrera egiteko, kapaz ginela, guri laguntzea besterik ez zeuken administrazioak, eta justo kontrakoa. Zergaitik, irakasle erdaldun kopuru handia zegoelako euskara etzekiena, eta horiek erreziklatzea euskararako gero iralen bidez, eta poliki-poliki gero gauza bestera batera joan dira, baina orduan irakasle horiek nola funtzionariak ziren, nola kalera bota. Ni kontraesan banitzen. Zergatik, neu publikoko posaketa eta zubi azpi guztietatik pasatutakoa neu, espainol horre azpitik. Eta gero esaten dozu, ikastolak ez publiko hori kontraesan bazan nigan. Eta nire barrenean sentitzen nuen kontraesan hori, baina euskerari begiratuta, eta ez euskerari bakarrik, didatikari berari bebai, begiratuta ikusten nuen arrisku bat. Publikoaren aldekoa naiz, baina ikastolaren kondizioak baditu. Zergatik, datuak ikustean, delegaritzan, ja bazegoen sozialisten garaia, eta datuak ikustean, Barakaldon honen beste euskarazko eredu. Eta niri hori norbaitek esan dit, ez daki seguru hola izango den, konparaketak egin zituztela, baina nola? Barakaldo bezalako herri baten ezin da izan, halako diferentzirik, igual Gipuzkoako herri baten baino igual gehiago eta hola. Eta ezin da izan da, nik uste dut azarratu egin zirela. Eta orduan nahi zutela, niri eman zidaten, nire ustez, nik neuken baino meritu gehiago horretan. Uste bai ez, nik gu talde baginen. Eta Miozu burua zinen. Eta nik uste dut hasi zirela hori, persona aukendu egin behar dugu hortik. Eta gero zuzendaria ere, Barakaldoko zuzendaria ere, pesoekoa eta hola, eta berak ere, gezur batzuk esan zitu. Ni joaten nintzela gurasoekin bilarak egitera eskola orduetan. Hori izan egia, hori zaindu nuen, baina horratzataria bezala zen ibanekien, hor igual eukin ezakela arazotxuren bat. Eurek esaten zutena zen, ni Barakaldoko aholkutegian irakasleen aholkularien nintzela. Ez inolaz ere gurasoen aholkularia. Eta orduan, hori eurek ez zutela onartzen. Hori izan zen niri arpegira esan zidatena. Atzeti zer zegoen? Ez dakit.